arratsaldeko ordu biak izateko 9 minutu falta diren honetan, Olaetxeak eta Azpirozek De La Fuente eta Erleren aurka Antiguan jokatu duten laugarren eguneko nagusien partidaren analisia egingo dugu. Gogoratuko dugu Olaetxea eta Azpiroz lehengoan irabaztetik zetozela, gainera erakustaldia emanda, Josu Olaetxea muruaren ordez sartu zen lehengo astean txapelketan, gaurkoan ere noski berak jokatu du, eta gainera De La Fuente eta Erle bikotean ere aldaketa bat izan ere, berez, Peñalver zen jokatzekoa atarra biharra, baina azkenerako ezin izan du Antiguara joan, eta bere ordez Inigo Erle oinatiarra sartu da txapelketan, eta garaipena Olaetxea eta Azpirozentzat izan da 22 eta 17ko emaitzarekin. Honen bestez, bikote gorria Olaetxeak eta Azpirozek osatzen dutena finalerdietara sailkatu da zuzenean, gainera lehen postuan sailkatu dira finalerdietarako, eta benetan balentria latza lortu du bikote nafarrak. Partidaren analisiari dagokionez gauza asko daude, norgehiagoka honen inguruan esateko gauza asko gertatu baitira. Hasieran ikusi duguna izan da pixka bat laupilotariak nahiko berdintxu, Olaetxeak sekulako bi boleakada jo ditu, hori du arma nagusia Josu Olaetxeak, bolea zarrapatzen duenean sekulako takateko ematen dio, eta lehen da biziko tantoetan pare bat egin ditu modu horretan. De La Fuente ere bizi ikusi dugu eta bi atzelariak nahiko seguru. Gero ordea 10 eta 4 joan dira, De La Fuente eta Erle, eta orain artean behintzat Antiguako txapelketan bikote bat hain urrun joan denean eta hainbesteko aldearekin ikusi dena izan da markagailua iraultzea oso zaila izan dela. Gaurkoan ordea irauli egin dute, baina 10 eta 4ko horretara arte behintzat De La Fuente eta Erleek ez dute aparteko gauzarik egin, ez dute aparteko erakustaldirik eman, baina bai ikusi duguna izan da Azpiroz eta Olaetxea behar bada lehengo astean, baino opari gehixeago egiten, batez ere Adrian Azpirozek lehengoan sekulako partida egin zuen, ia ez zuen oparirik egin, gaurkoan gehixeago egin dituela esan behar da, baina kontua kontu oso meritu handiko buelta eman diote gero, meritu handiko iraulia, izan ere 12 eta 8 galtzen joan dira, baina gero 12nakora berdin dute, eta hor hasi da pixka bat berriz Josu Olaetxearen erakustaldia, ez? Ordezko bezala sartzeko gaitzeko txapelketa egiten ari da Olaetxea, oso ongi jokatzen ari da, pilota bikain mugitzen, saketik hasita, bizitasun ikeragarria dauka, esan dugun bezala bolea da bere armarik nagusiena, eta gero ezker gantxoarekin eta dejadaz eta sekulako mina egiten duena, eta erabat De La Fuente eta Erle jokoz kanpo utzi dituzte 12nako horretatik aurrera, eta eurena izan da jokoaren ekimena zalantzari gabe. De La Fuente apenas izan du hortikan aurrera aukerarik, tanto ederrak ere egin ditu aingeruk, euiarrak tanto onak egin ditu, baina orokorrean hartuta bigarren zati horretan behintzat sekulako erakustaldia eman dute Olaetxeak eta Azpirozek, batez ere esan bezala Josu Olaetxeak bere gain hartu du partidaren zama, eta horrek nik uste Azpiroz zuzentzera ere ekarri duela, eta horren ondorioz 22 eta 17 irabazi diete eta finalerdietan daude. Hauxe beraz, norgehiagoka honen inguruan aipatu behar genuen guztia, hurrengoan gehiago izango duzuek Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.